Egunon, bai. Bueno, pentsatzen dut, kafea hartu duzuela eta indar berrituta bueltatu zariela. Hasiko gara esperientziekin, ze gero badakigu zer gertatzen den denborarekin. Lehenengoa, Barakaldoko 10 ikastetxetan sekuentzia didaktiko txiki bat landu dute edo landu zuten. Zergatik ez du egiten du izena eta seguramente zuek ezagutuko dizuela. Horretaz hitz egiteko gurekin Guruzne Arregi dugu, bera Minas Institutuko hizkuntza normalkuntza arduradun teknikaria da. Beraz, Guruzne, nahi duzunean, zure da hitza eta denbora, 10 minutu. Bueno, egunon. Nik azalduko dizuet egin dugun unitate didaktiko bat, bai? Zergatik ez dugu egiten izenburua duena, ezta? Eta kontua da, lehenengo galera, zergatik sortu genuen unitate didaktiko hau, ez? Barakaldoko berritzegunean biltzen garen normalkuntzako arduradunok, kezka bat geneukan, lan egoten garelako, gauzak egiten, baina gero gure ikastetxetara joaten garenean, errealitatea da, epez beteta gaudela, beti presaka, beste zere eginak ditugula, eta azkenean badirudi garela ikastetxeko jai antolatzaileak edo dinamizatzaileak, eta uste dugu gure zeregina ez dela mugatzen horretara bakarrik, ez? Orduan, erabaki genuen zerbait egin behar zela egoera aldatzeko, bai? Materialak sortuko genituela, material horiek eramango genituela ikastetxeetara, klasean lantzeko, bai? Eta horrela, erabaki genuen 2 unitate didaktiko sortzea, bai? Arazo egoeratan oinarrituta. Lehen hezkuntzarako sortu genuen Euskal Piraten abentura, orain beste areto batean azaltzen egongo direna, eta bigarren hezkuntzarako zergatik ez dugu egiten unitate didaktikoa, batez ere pentsatuta lehen ziklo horretan, ez? Lehenengo eta bigarren DBH-en lantzeko. Eta esan bezala arazo egoera batean oinarrituta dago, ez? Euskararen erabileraren arazoan. Bueno, unitate didaktikoaren zergatia. Zergatik uste dugu hau lantzea garrantzitsua dela. Hizkuntza arloan askotan edukiak lantzen ditugulako, gramatika, literatura, gaitasunak ere lantzen ditugu, baina uste dugu esaiola hizkuntzaren alderdi sozialari behar besteko garrantziarik ematen. Eta hori lantzea beste lantzea bezain garrantzitsua dela, ez? Motivazioa lantzea, ikasleak motibatuta dauden, euskara ikasteko, zergatik ikasi nahi duten euskara, ez? Aurreiritzi linguistikoak, zelako aurreiritziak dituzten gure hizkuntzari buruz, batzuentzat ez da erabilgarria, edo ez da modernoa, dituzten hizkuntza ohiturak, jarrerak, hori denan landu behar dela pentsatzen dugu, bai? Unitate didaktiko honetan protagonistak Barakaldoko ikasleak dira. Bai sare publikoko ikasleak, bai sare kontzertatuko ikasleak, haiek dira protagonistak. Metodologia aktibo bat erabiliko dugu, eta protagonistak ikasleak dira, bai? Eta zer egin beharko dute unitatean? Batez ere 2 zer egin izango dituzte. Ale batetik euskararen egoera hausnartu, bai? Eta bestetik euskararen erabilera sustatzeko eslogan batzuk sortu beharko dituzte. Bueno, zertan oinarritu gara unitatea egiterako orduan? Hartu dugu oinarri tribuaren berbak proiektuaren 2. unitate didaktikoa, 2. sekuentzia didaktikoa. Hain zuzen ere, zergatik ez dugu egiten izenburua daukana, bai? Unitatea luze samarra zen guretzat, 16 jarduera zeuden proposatuta, eta pentsatu genuen ikastetxeetatik irakasleak etorriko zitzaizkigula esanez luzea zela. Orduan, egin duguna da guretzat oinarrizkoena dena hartu eta 4 saiotan planteatuko dugu gure unitate didaktikoa, bai? Horretaz aparte, pentsamendu errutinak sartu nahi genituen, bidea ematen dutelako ikasleek pentsamendua garatzeko eta pentsamendu horiek azaltzeko, bai? Eta azken produktua esloganak asmatzearena hori mantendu genuen tribuaren berbaken zegoen bezala, bai?
Beraz, Barakaldoko berritzegunean elkartzen garen DBH-ko teknikariok unitate hau sortu genuen eta gero ikasgeletara eraman genuen. Eta hementxe daukagu unitate didaktiko osoa, osorik ezin izango dugu ikusi, baina apurtxu bat gainetik. Gure unitateak helburu nagusi ditu, bai? Alde batetik, ikasleek ezagutzea haien errealitate soziolinguistikoa eta ezagutzea ikuspegi kritiko bat garatuz. Horretarako, eztabaidak, bata bestearen iritziak entzun beharko dituzte eta erabiliko ditugu ikus-entzunezko baliabideak eta holakoak. Eta bestetik, bigarren helburu nagusia da, euskararen erabileran eragiten duten faktore garrantzitsuenak ezagutzea. Eta ez bakarrik ezagutzea, ohar daitezen aldaketak egin aldi dituztela, ez? Haiek ere euskararen erabileran eragiten dutela eta haien jarrera ere alda daitekela, ez da? Esan bezala, labur-labur, metodologia, arazo egoera batetik abiatu gara, euskararen erabilera ezaren arazotik abiatuta, pentsamendu errutinak eta pentsamendu trebeziak erabiliko ditugu ikasleek haien ideiak botatzeko, ez? Plazaratzeko haien ideiak. Eta beti ere lan kooperatiboa erabiliz, elkarren ideien gandik ikasiko dutelako, ez da? Kompetentziei dagokionez, zabaltzen bada, Heziberrin zehar kompetentziak dira hitzezko eta ez hitzezko komunikaziorako eta komunikazio digitalerako kompetentzia, hori oinarri hartuta, eta baita izaten ikastea, norberaren autonomiarako kompetentzia. Horiek izango dira landuko ditugun kompetentzia nagusiak eta jakina arloaren barruan hizkuntza eta literatura komunikaziorako kompetentzia. Unitate didaktikoan lorpen adierazleak, edukiak, ebaluazioa, hori ere zehaztuta dago, baina denboraz eskaz gabiltza eta nahiago dut zuek ikustea zelakoak izan ziren proposatu genituen saioak, ez? 4 saio proposatu genituen. Lehenengo saioa hasteko, erabili genuen tribuaren berbaken dagoen bideo bat, bideo horretan Kike Amonarriz agertzen da 3 gazterekin, 3 gazte elkarrizketatzen ditu, eta mota honetako galderak egiten dizki, ez? Zuek euskara non ikasi duzue, zein neurritan egiten duzu euskaraz, ze jenderekin erabiltzen duzu euskara, sare sozialetan ze hizkuntza erabiltzen duzue, irratia, telebista, ze hizkuntzatan erabiltzen dituzue, eta ea arazoren bat sumatzen duten haiek erabiltzen duten euskaran. Orduan, ikasleek bideoa ikusi ostean planteatzen genien pentsamendu trebezia bat, eta azken finean da galdera hauek erantzutea eta partekatzea haien kideekin eta ikustea zenolako antzekotasun edo desberdintasun dauden gela barruko ikasleen artean, ez? Ondorioak atera ostean, ikasleek ere ikusten dute arazo bat dagoela euskararekin eta kasu gehienetan Barakaldo bezalako herri batean eskolan baino ez dutela erabiltzen, ez? Arazo egoera horretatik abiatuta, planteatu genien, erabilera sustatzeko esloganak sortuko genituela. Orduan, 2. saioan, hain zuzen ere, ikasiko dutena da, zer dan eslogan bat eta eslogan batek dituen ezaugarriak, ez? Horretarako, hainbat bideo ikusiko dituzte lehenago, esloganak agertuko dira bideo horietan, eta hainbat adibide ikusi ostean, ikasleak, nik uste dut nahiko kapazak direla, esateko eslogan batek izan behar dituen ezaugarriak edo bete beharrekoak, ez? Horrela ez balitz, irakasleak badauka B plana beti bezala, eta badaukagu eslogan eraginkorraren ezaugarriak fitxa batean idatzita, eta hori emango geniek, ezta? Eta azkenik, ideia da, haiek ikusi dituzten gauzak, ikertu dituzten esloganen inguruko iritziak edo ahoz azaltzea, bai? 2. saio honen bukaeran, ikasleek jakin behar dute nolako ezaugarriak dituzten esloganek, bai?
Hirugarren saio batean, euskararen erabileran pizka sakontzeko 2 bideo ikusiko ditugu, bai? Lehenengo bideoa, euskaraz egiteko baldintzak, horre ere berriro ere Kike Amonarriz daukagu protagonista, eta 4 baldintza aipatzen dira, ez? Alde batetik, norberak hizkuntza jakin behar du, euskara jakin behar du, egin ahal izateko, ez? Beste pertsonak ere euskara jakin behar du, bestela ez da posible komunikazioa, ez? 3. baldintza da, nik jakitea beste pertsona horrek euskaraz dakiela, eta 4. baldintza, nahi izatea, ez? Ez badugu nahi, ez dugu egingo. Bideo horren ostean, 2. bideo bat jartzen dugu, bai? Eta bideo horretan agertzen da Kike Amonarriz, Juanjo Aiur elkarrizketatzen, eta hemen euskaraz ez egiteko arrazoiak aipatzen dira. Alde batetik, norbanako arrazoiak, gero latzek hitz egingo dugu horren inguruan, eta bestetik arrazoi sozialak, bai? Hor aipatzen diren arrazoiak ikusi ostean, bai? Ikasleek postitetan idatzi beharko dituzte 3 arrazoi eta sailkatu. Arrazoi horiek, sailkatu gaitasuna, motivazioa, ohiturak eta inguruaren arabera, bai? Eta gero, sailkapen horretatik abiatuta, egin beharko dute ahozko aurkezpen bat, haien ondorioak atara, zer den gehien eragiten duena erabilera falta horretan, eta horretarako hainbat baliabide linguistiko erabiliko dituzte, bai? Eta hemendik arazo egoera honetatik joan behar dira ateratzen esloganerako ideiak, zein izango den haien eslogana, bai? Bueno. Amen, bai. Ia, orduan. Esan bezala, gure azken jarduera litzateke esloganak sortzea, bai? Hemen ikusten dituzue 3 adibide, esloganak pentsatu eta idatzi ostean, paindu dituzte, eta ikasgelean zehar jarri ditugu, bai? Eslogan zerrenda itzela daukagu, Barakaldoko ikastetxe guztietan egindalako, ez? Hemen ditugu adibide batzuk, jalgi adi euskarara, konitxigua, etorri paka, euskaraz hitz egitera, orain animatu, gero ez da mutzeko. Euskara, gaztelania, eustelania. Honek zioen biak maite zituela, ez? Ara, gu euskara gara, euskara ikasi, bizitza hasi, eti, euskaraz hitz egin beti. Bueno, horiek dira, haiek sortutako esloganak, bai? Orduan, azkenik, horrekin bukaera eman genion unitate didaktikoari, ez? Esloganak idatzi eta ikastetxeetako leku esanguratsuetan jarri, bai? Orduan, hemendik aurrera, zer da gure mintegian planteatzen duguna. Egindako lana positibo ikusten dugu, segurazki 0 betu egongo da, baina, behintzat, hainbat konturen inguruan, soziolinguistikaren inguruan hitz egin ahal izan da klasean, eta beste batzuetan ez dugu horretarako tarterik, ez? Eta hemendik aurrera zer? Hemendik aurrera ikasturte honetan, normalkuntzako mintegian, jarraituko dugu bide honetatik, hau da, hizkuntzaren alderdi sozialari garrantzia emanez, eta horrekin lotutako materialak sortzen. Eta besterik gabe, eskerrik asko zuen arretagatik, eta bukatu egin da. Eskerrik asko. Bigarrena. Olatz Zuazo, Sestaoko bertzeguneko hizkuntza normalkuntza alkularia dugu. Eta aurkeztuko digu, pasadan ikasturtearen bukaeran Sestao, Portugalete eta Santurtziko batxillergoko lehenengo mailako ikasleei egindako galdetegi bat, ikerketa bat esango genuke. Tituloa zen, Ezkerraldeko gazteen hizkuntza ohiturak aztertu, hori aztertu nahi izan zen dituen, ez da? Hori da Olatzek kontatuko diguna, nahi duzunean, Olatz. Bueno, Ezkerraldeko gazteen hizkuntza ohiturak hobetu ulertzeko eta geure burua kokatzeko, jarri dodan lehenengo diapositiban Kike Amonarrizek sailkatutako tribuak azaltzen jakuz, ez da? Eta lehenengo 3 letra lodiz jarri dotzu edaz, horiek dieselako ezkerraldeari dagozkionak, ez da? Hau da,
Euskal Herrianen erderaz ibale, kaixo musu, euskainola naiz eta harro nau. Karo, hori entzundakuen, gitxi gora bera bakigu zenolako euskara maila dakagun eskerraldean, ezta? Geure burua kokatzen jarraitzeko, Ez. gune soziolinguistikoak zailkatzeaz, bai? Eta gu eskerraldekook izango ginake lehenengo gune soziolinguistikoa. Zer esan gure da honek? Gure realitatean erdara nagusitzen dala, bai? Erdara, zerbitzuetan, kalean, edonon, erdara nagusitzen jakul, ezta? Danadarako ez, elitzakit guzteuko sensazio horregaz geratzea, ezta? Hau da, nik uste dute eskerraldean gauza politak takabu sale eskaintzeko, benetan, erdu nigez eta gero kontau. Baina, alaxe da, herri horiek politxak umilak bezain alaiak diez, zein bazein politxaoa, geure festetan azulez jazten gara. Hau da, zapato azulen bezala, bai, benetan, Serantes mendize dakau, Bizkaiko zubize, eta mesedez ezaztu kaiku eta sotera gureak diezela, bai? Beraz, euskaldunakaz, bai? Ez gauz Burgosen, ez da Kantabrian de. Bueno, buelta gaitezen gurera, da hurrengoan jarri dotzu edan titularra, Jon Sarasuak emon euskun igez. Bai? Ta berak esan euskun. De ereduak ez du funtzionetan, ez da funtzionetan. Bale, eta neube adosna horregaz, baina nik uste dut hori bezalako baiestapena itxeko ezinbesteko dakaule gaztei galdetzea. Ze azken finen nerabeak diez produktu hori kontsumitzen dabenak. Orduen, ezinbestekoa da hiei galdetzea, ezta? Zu hori galdetzea. Zuek esan beharko zue alandala, ero ez? Bai? Orduen, hasi nintzan kortozirkuitatzen, betiko lez eta hainbat gauza pentsatan, eta kurritu jatan ikerketa soziolinguistiko bat eitxea. Zergatik ez dugune eitzen jakiteko, zergatik eitzen dugun jakiteko, bai? Eta Nekane Larrañagaren laguntza izen neban ikerketa soziolinguistikoa hori horratzeko, bai? Orduen, izen zien guztira 14 galdera, bueno, igual, mantxo dabil, ez dugu ikusiko, baina 14 galdera izen zien, 155 ikaslek bete eben, da, bueno, karo, 3.800 erantzun topaune bazan, ezta? Galdera batzuk ziren ikusteko, eta erantzuteko, eta aukeratzeko, eta argudiatzeko, eta beste batzuetan azaltzen jaki esan argazkiak. Orduen, argazkien bidez emozioak be, mugiduko jaki esela pentsau izan neban, ez da, euren kolkotik ataratzeko euren jarioa, errazau argazkien bidez batzuetan, ez da. Beraz, erantzun multzo handi hori ondo ordenatzeko, 3 sako tematiko jarri nebazan. Ezagutza, erabilera eta motivazioa. Bai? Ezagutza. Hau bezalako erantzunak topaune bazan, hauek izen zien gehien gustatu jatasanak, ez da? Guztiz koherenteak diez. Lehenengo gazteak, adibidez, esaten dozku, jariotasun aldetik jende gitxik daki ondo egiten euskaraz. Eskerraldean, Bigarren gazte batek esaten dozku, kalean euskaraz biztzeko tresnarik ezak mugatuta gauz. Hurrengoak, ezagutza eskasak erabilera ere mugatzen dau. Hau da, haiek beraiek egiten dozkue ezagutzatik erabilera arte dagoen ibilaldia, pausu hori. Haiek beraiek egiten dabe koherentziaz. Ez dakabu zerton esan haiei ezagutza erabilera. Ez, haiek bakitero konturetan diez. Eta azken honek gainera, Jon Sarasuari erantzuten dotzo. De eredua ez dabil, maila akademikora mugatzen baita, eta askotan horretara bez. Bale, importantea. Hurrengoa, erabilera. Erabilerari dagozkion galderak horrela ordenatu nebazan. Azpiatal bi sortu nebazan, gizarremanak sare sozialak eta bestetik lanbideak eta prestigioa. Gizarremanetan eta sare sozialetan nagusitzen dan hizkuntza,
erdara izen zan. Ikus dezakezuenez, eunekoa zein altu edan, ezta? Euneko 90,8. Eta lanbidetan eta prestigioa antzeko parezido, igual ez da eunekoain altua izango, baina antzeko parezido, haiek euren burua proiektatzen dabe, gero bateko lanbidetan erdaraz eitzen, bai? Eta argazki hauetan ikus dezakegu lanbide desberdinak sartu nebazala, hau da, arlo zientifikokoak, ero kultura arlokoak, ero modan dausen gauzak, prestigio dun lanbideak diez, ezta? Bueno, ia gure dauen, agere? Zibertorpedana gero, baina, beti gertatu bilata, zer, orain. Motivazioa. Azken zako tematikoa, motivazioari jagoko, da hemen beste bi azpia tal jarri nebazan. Jarrera izan arazlea eta ardura. Bueno, jarrera izan arazlea ero integratzailea izen zan nagusitu zana. Truke ordainekoa, bueno, beste batzuk be ikusi nebazan, baina batez be, hau, izan arazlea izen zan nagusitu zana. Hau da, euskaraz ikasten dugu geure hizkuntza dalako. Euskalduna eta eskerraldekoa naiz eta harro nago, naiz ta familia ez den hemengoa. Etorkizunean euskaraz bizitzea gustauko litzakeit. Euskara desagertuko balitz, euneko 75,6 triste egongo litzake, eta identitate euskaldunik ez daukan euneko 28 ere triste legoke, hau oso ondo dao. Oda, itxaropena dao, itxaropena dagoen seinale da. Zena izta identitate euskaldunik ez izan, batzuk be triste egongo lirateke euskara desagertuzkero. Eta importantea da. Orduen, zuek pentsa zeinkie, ordun, hau kontra esana da. Osea, hain euskaldunak sentitzen badie zergatik ez da behitzen. Zergaitxik ez? Arestian aipatu dodanez, jariotasunik ez haitxik, zerbitzuak beherdaraz dauselako eraikina, ero heldu ongandik jasotzen daben ideia hau dala, gauza bat esatea baina gero beste bat eitxea, bai? Ez da kontra esana. Eta esaten dabe, iztunon ardura da euskaraz bizitzea. Politikariek askoz gehiago egin lezakete euskararen alde, txikitsuak bai, baina tontuek ez, Euskararen egoera ez da ona, ez delako erabiltzen, konturatzen diez. Bai, erabil dezakegula, berbain dezakegula euskaraz, baina gero ez da laitzen, da horregatik. Arriskuak, gorrotoak eta folklore. Gorrotoak bi ikuste dute euskararen egoera ez dela ona eta horrela argudiatzen dabe. Euskarak baztertuta uzten ditu pertsona batzuk, jendea behartuta dago euskara ikastera eta azkenean batzuek nazka hartzen diote euskarari. Hau bezalako gauzak oxigenatu beharko dugu, kostala kosta, oxigenatu, buelta emon, beste eredu bat eskainiz. Bai? Eta, positiboa izeten, abeti, baina bakit, bi baino gehiago izango diezela olako gauzak pentsetan da benak, Osea, bakit, igual bi bakarrik izen zirela ausartu zirenak hori esatera. Baina pentsau gurot asko be ez diezela izango. Eta folklorea, behitu, bi argazki horiek, tradizioa, zaharkituta dausen gauzak, horiek euskara gazlotzeko arazoik ez, euskaraz. Baina, karo, folklore mailara mugatzen badabe, geure hizkuntza, ametik itxira, horiek diez gure arrizkoak nire begizetara, Murketak orduan, norekin egin beharko geunke lan handiagoa, nondik hasi beharko ginake lan eitzen, non jarriko dugu fokoa, erantzunak hurrengo mintegietan. Ikusiko dugu. Eta, ia bukatzeko, igez Bernardo Atzagak esan euskun beste titularra hau. Berak erabileban titularra batez be itzulpengintza mundu aukutzeko, ero itzulpengintza mundu azaltzeko, baina nik zabalduko neuke, orokortuko neuke, hau da, euskalduna izateari, gehituko notzoke, hau da, euskalduna izateak aparteko lan batak haula esan gure dau. Holan bada, ala bedi, beldurrik ez, nagik ez, bai? Da, Kike Amonarri zegez haziotin aurkezpena eta beragaz bebukatzea gustauko litzakit berak dekon roigitua guztetan jateta. Oso positiboa dalako.
Eta oker espanao, duela aste biero, esan zen dunkike, aldeko haizeak dakauz pauso handi bat emoteko. Da ala da. Osa, positiboak izaten jarraitu bihu eta da alaiak, da hori, itxaropena dauela. Eskerrik asko. Vale. Eskerrik asko gatz. Mesedez, hurbildu Subimusu ikastolako partaideak. Bai. Bueno, gauzak prestatzen duten bitartean aurkezpena. Subimusu ikastola, dakizunez, Bilabonan dago, eta ikastola horretan eki proiektua garatzen dute. Pasadan ikasturtean, DBH-ko 3. mailako ikasleek haien inguru hurbilen egoera soziolinguistikoa aztertzea erabaki zuten. Aztertzea, hausnarketak egitea, ondorioak, proposamenak eta bar. Horretarako, hemen daukagu batzuk eta haiek kontatuko digute. Ikertzaile horiek nortzu dire, Alaia nor da? Alaia Santa nor dakagu, Maider, Aner eta Maialen. Eta nola ez, irakaslea Kontxi Ormazabal, nahi duzuenean. Bueno, egun on denoi, eta eskerrik asko hemen egoteko aukera eman diguzuenoi, noski. Bueno, gure azalpenak bi atal izango ditu, alde batetikan ni hasiko naiz, noski, nire azalpena nahiko laburra izango baldin bada ere, eta nik egingo dudana da, pixka bat, eki proiektuak proposatzen diguna, bigarren unitatean azaltzea. Eta ondoren etorriko da ikasleen interbentzioa eta benetan beraiena izango da interesgarriena, ze beraiek egindako ikerketa soziolinguistikoaren berri emango digute. Bueno, unitate honek zein helburu du, soziolinguistika kontzeptuak lantzea, ikerketa soziolinguistiko bat nola egiten den ikastea eta burutzea noski, ondorioz ikerketa txosten bat erredaktatzea, eta azkenik egindako lan guzti horren berri ematea, zabaltzea. Eki ezagutzen dezutenek, jakingo dezue, hasierako fase batean beti erronka bat botatzen zaiela ikasleei, hasierako egoeran beraz, Bilamonako ikastolako euskara batzordeak ikaslei proposatzen die ikerketa soziolinguistiko bat egitea herriko egoera ezagutzearagatikan, bai? Eta baita ere, ikerketa egiteaz gain, ikasle horiek ondorio batzuk ateratzea eta euskara sustatzeko ahalik eta ekarpen gehienak egitea. Konpromiso bat hartzen du baita ere, euskara batzordeak, eta konpromiso hori da hurrengo euskara planean txertatzea ikasleek ondorioztatu dituztenak eta ekarri dituzten ekarpenak. Ondoren garapen fasera pasatzen da, eki proiektua eta hemen edukiak dira lantzen ditugunak, bai? Soziolinguistika inguruko hainbat eduki eta garapen honek, fase honek irauten duen bitarte guzti horretan oso presente eukitzen da beti zein dan bukaeran ikasleek lortu beharko dutena. Hau da, zein dan, kasu honetan, euskara batzordeak bota dien eginkizun hori, bai? Garapen fasea amaitu ondoren, hasten dira ikasleak, ikerketa soziolinguistiko hori prestatzen, proiektua edo deitzen diogun hori. 6 talde kooperatiboetan, elkartu ginean, iaz, talde kooperatibo bakoitzak gai bat aukeratu zuen, eta ikerketa horrekin, hasi aurretik, ezer baino lehen, planifikazio faseari heldu zioten, bai? Orduan, aurreneko lana izan zen, helburuak finkatzea, datuak biltzeko ze metodologia edo erabiliko zuten ikasleek erabakitzea, talde bakoitzaren edo taldeko kide bakoitzaren egitekoa zein izango zen erabakitzea, datuak jasotzeko tresnak sortzea, hau da, inkestak, elkarrizketarako galderak, hori guztiak prestatzera, sortzea, baita ere taulak, jasotako datu guzti horiek bertan bolkatzeko eta biltzeko taulak sortzea, eta egutegi bat zehaztea. Ben planifikazio hori burututa gero, hurrengo urratsa izan zen lana egitea, eta hauxe da gehien motibatzen dituen
urratsa, landa lana, bai? Beraz, ikasleak, talde bakoitza, kide bakoitza bere eginkizuna kontuan izan da, hasi ziren, batzuk galdetegiak pasatzen, beste batzuk elkarrizketak egiten, behaketak egiten, eta ondoren, jasotako datu guzti horiek, tauletara pasa zituzten eta grafikoak egiten hasi ziren. Ondoren, hausnarketa fase bat iritsi zen, emaitzak hartu, aztertu, ondorioak atera, eta ondorioekin batera, hainbat proposamen egin, euskara ahalik eta gehien sustatu dadin eta erabil dadin, bai? Lan hori eginda gero, ikerketa txostena erredaktatzeko garaia izaten da, bai? Txosten bat idatzi behar izaten dute ikasleek. Horretarako hainbat eredu ere ematen zaizkie ikasleek, ekiberak ere proposatzen ditu, eta horrez gain ere erabili genuen soziolinguistika klusterrak Bilagunan egindako kale neurketa bat ere erabili genuen gida bezala edo. Behin, ikerketa eta txostena eginak daudela, horrengo fasea izango da egindako lanaren berri ematea, gaur egiten ari gehan moduran. Orduan, ikasleek PowerPoint batzuk prestatu zituzten, gelan egin zituzten, beraien aurkezpenak, eta egia da, lehengo ikasturteko taldea nahiko talde berezia izan zela. Oso ikasle onak, motibatuak eta gogotsuak. Beti ez ditugu izaten horrelako ikasleak, ezta? Orduan ikusita zen lan politiak eta serioak egin zituzten, pentsatu genuen egokia izan zitekela edapen handiagoa ematea euren lanei. Hori dela eta udaleko euskara teknikariakin jarrikinen harremanetan eta haren laguntzarekin Bilagunako udalera joan ginen, da udal ordezkarien aurrean, talde bakoitzak egin zuen bere azalpena. Handikan denbora batea ikastolen elkarteak jakin zuen, ekimen honen berri izan zuen, eta gonbidatu gintuzten praktika honen saiora edo, Oronan, Hernanin, egin zen praktikaldi saio horretara. Eta, gaur hemen gaude, berreguritzeguneak edo hala eskatuta. Esan dugu 6 ikerketa talde osatu zirela, eta hauek dira, aukeratu zituzten gaiak. Talde batek erabakizun adibidez, euskararen erabilera herriko gazteen artean, zeintzen azertzea. Beste batzuk berriz, kirolean. DBH-ko gela aukeratu zuten beste batzuk. Laugarren talde batek, lehen hezkuntzako 5. mailako ikasle geletan egitea euren ikerketa. Beste talde batek, euskararen erabilera herriko denda eta tabernetan. Eta azkenik, eta hauxe izango da gaur ekarri dugun proiektua, euskararen erabilera herriko adinekoen artean. Behin ikerketa horiek burutu ostean, esan dugu ekarpenak eta ondorioak eta ekarpenak ere ekarri berrituztela, mordo bat, andana, ekarri zituzten, eta hemen adibide gisa batzu bakarrik ekarri ditugu, bai. Adibidez, ondorio bezala, ateratzen dute gure ikasleek, eskola kirolean, euskara nagusi dela gure herrian. 10 eta 12 urte bitarteko gazteek badutela euskara euren harremanetan erabiltzeko joera, baina adin hori kritiko xamarra dela. Hortikan aurrera gaztelaniaren presentzia gero eta handiagoa dela. Herriko dendariei begira berriz, ondorioztatu zuten, badutela dendariek halako kontzientziazioa, badaukatela halako asmoa eta gogoa euskara sustatzeko, eta aurreneko hitza normalean, denda gehienetan behintzat euskaraz hastearena dela, ez? Bezeroa sartzen da momentuan. Baina bezeroek badutela, joera, gaztelaniarako eta azkenean elkarrizketa guztia gazteleraz bukatzen duela izaten. Beste ondorio bat, ama hizkuntza euskara izateak, ez duela bermatzen gazteek euskara erabiliko dutenik euren artean edo lagunen artean. Hainbat proposamen ere egin zituzten, ez ezagunekin lehenengo hitza euskaraz egitea, euskara erabiltzeko kontzientziazio hitzaldiak edo ematea herri mailan, udalak edo antolatuak, gure ikastolan euskara sustatzeko gazte eta umeen artean euskal jokoak eta jolasak antolatzea,
Euskaraldia kanpaina urtean zehar zabaltzea eta ez murriztea egun gutxi batzuetara, eta baita ere euskara jakin eta gaztelaniaz aritzen diren hoiei beti euskaraz egitea. Esaten dizuedan bezala, ondorio mordo bat atera zituzten eta ekarpenak ere dexente egin zituzten, beraz, aginduta bezala, ea euskara batzordeko kideek benetan serio hartzen duten eta hurrengo euskara plana berritzea egokitzen danean, ea kontuan hartzen dituzten hemen ikasleek egindako lan hau. Bueno, esan beharra dago, unitate hau gustua landu dutela ikasleek, guk bai irakasleok eta bai ikasleek egiten dugun balorazioa positiboa da, eta batez ere gehien gustatu zaiena eta gustuen egon direna izan da bukaerako hori, ez da proiektua, hau da ikerketa soziolinguistikoa egin duteneko hori. Bueno, ikasleak motibatuta egon dira, proiektuak iraunduen bitartean, batez ere landalana egin duten bitartean, lehen esan bezala. Garapen fasean ikasitako kontzeptu horiek lantzeko, zentzua emateko motiboa eman die proiektuak. Erronka bat jarri zaie eta beraiek erronka horri oso ondo egin diote aurre, beraz, harro sentitzen dira horrekin. Helduen rola hartu dutela, sentitzen dute, lan serio bat egin dute, probetxugarria eta entzun egin zaie. Herriari eta gizarteari ekarpen egokiak eta txukunak egiteko gai direla, sentitu dira, beraz, hau guztia dela eta euren autoestimoak desente gora egindula esan genezake. Hauxe da, nik azaldu nahi nuena, eta espero dut zuen gustokoa izatea ondoren datorren ikerketa. Guk aurreko ikasturtean ikerketa soziolinguistiko bat genuen, euskaren erabilera adinekoen artean, eta orain azalduko dizuegu. Hemen, ikusten duzuen bezala, aurkibidea daukagu eta urrats hauek jarraitu genituen ikerketa prestatzeko garaian. Aukeratutako gaia euskaren erabilera adinekoen artean da, ikerketa hau Zubimuxu ikastolako DBH-ko ikasleok egin genuen, eta adineko jendeari egin zitzaion, hau da, 75 urte gorakoi. Gai hau aukeratu genuen interesgarria iruditzen zitzaigulako adineko jendeak beraien ama hizkuntza hitz egiten jarraitzen zuten ala ez jakitea, izan ere beraie gazteak zirenean euskaraz hitz egitea debekatuta zegoen eta horrek hizkuntza asko aldu zezaken. Bilabonan egindako kale neurketaren metodologia adinekoen arteko euskaren erabileran oinarrituta dago, eta batetik elkarrizketa erabili zen datuak jasotzeko, elkarrizketa pertsonatekin bereziki geratzea eta ari zenbait galdera egitean datza, horretarako informazioa mugikor baten bidez jaso genuen, eta bestetik behaketa erabili genuen. Behaketan ezertxere galdetu gabe, neurtzaileok kaleetan zehar topatzen genuen pertsonek ze hizkuntza hitz egiten ari ziren behatu genuen. Metodologia honek badu muga bat, ezin dugu ziurtatu behatutako hiztun bakoitza herrikoa denik, horregatik ez da egokia esatea neurketa herriko biztanleen erabilera dela, baizik eta neurketa herriko kaletan jasotako erabilera dela esatea. Baina ia denak ezagutzen genituen beraz bagenekien herrikoak zirela. Hori dena kontutan hartuta ez dugu arazorik eduki. Elkarrizketa egiterako garaian hainbat zailtasun aurkitu genituen, izan ere elkarrizketatuak ez zuten ondo entzuten, baina oso atseginak izan ziren. Hasiera batean jubilatuen tabernan egitea pentsatu genuen, baina beraien ordutegiak eta gure ordutegiak ez zetozen bat, beraz zaharren egoitzan egin genuen. Behaketa egiterako garaian ez ditugu zailtasunak aurkitu eta euskerako klase batean egin genuen. Landa-lana behar bezala egiteko, beharrezkoa da diseinu teknikoaren fasean aurrez bi datu zehaztea, ibilaldia eta neurraldiak. Ibilaldi bat finkatuko dugu, helburua herriko kalegi jendetsuenak behatzea dela kontuan izanik, eta egun eta orduak zehaztuko ditugu behatzeko.
Ikerketa honetan oinarrizko behaketa unitatea taldeko elkarrizketa hizkuntza da, izan ere ez dugu inor norbanakoan neurtu. Behatutako hiztun guztiak taldean edo binaka zeuden, ez genuen inor telefonoz hitz egiten ikusi. Talde horretako elkarrizketa hizkuntza definitzerakoan, hizketan ari denaren hizkuntza hartu genuen kontutan talde osoarentzat. Horretaz gain gutxi batzuk aurkitu ditugu bizkuntzetan hitz egiten zutenak, hala nola gizonezkoetan bi pertsonek hitz egiten zuten eta emakumezkoetan aldiz bat. Neurketetan ari ginen bitartean fitxau sortu genuen, eta material honen bidez hizunen ezaugarriak erakusteko aukera ematen digu, horretaz gain gizonezkoak eta emakumezkoak diferentziatzen ere bai, eta hizunen zenbakia edo hitz duten kopurua erorkitu dezakegu. Behaketa kalean egin genien adinezko gizonezko eta emakumezkoei eta elkarrizketa zaharregoitzako lagun emakumeri egin genien. Ibilbidea planifikatu genuen ikerketa egin aurretik, hau da, nondik norakoa zehaztu eta definitu genuen. Irizpide horiekin, euskaren erabilera adinekoen artean ikerketa 3 egunetan zehar egin genuen, eta toki hauetatik pasa ginen. Kale nagusitik, kale berritik, Oria mendiatik, kiroldegitik, Larreatik, Malkar plazatik eta Erreka inguruko parketatik. Landa lanari dagokienez otsailaren 26 eta martxoaren 1 egin zen 11-tik 12 hainbat plaza eta merkatuetan. Hau izan da behatzerakoan egin genuen ibilbidea. Eta ibilbidea egin genuen behaketa eta elkarrizketa egin ondoren grafiko hau sortu genuen eta ondorioztatu genuen gizonezkoek emakumezkoek baino gehiago hitz egiten dutela. Aldiz, adinenetako emakumezkoek gehiago hitz egiten dute gazteleraz. Bi hizkuntzak elkarrizketa berean erabiltzen dituztenak oso gutxi dira, beste hizkuntza bat erabiltzen dutenak ez daude adin honetan, eta elkarrizketa ere egin genien eta honako ondorio hauek atera genituen. Orokorrean adinekoek euskaraz hitz egitea gustuko dute eta dakitenekin euskaraz hitz egiten dute. Horrez gain, familiakoekin bai euskaraz eta bai gazteleraz hitz egiten dute. Gehienek euskara txikitatik dakite eta gaztelaniaz hitz egitea kostatzen zaie, eta normalean beraien lehen hitza euskaraz izaten da. Hauek dira gure proposamenak adinekoen artean euskara sustatzeko. Adinekoak ikasteletara joatea eta gazteekin jolasak egitea, udalari hainbat tailer euskaraz jartzea eskatzea adibidez, sukaldaritza, joskintza, margotzea eta bar, eta beraien garaiko eta gaur egungo abestiak euskaraz entzutea. Horrez gain mus eta bingoa euskaraz jolaste ere proposatu ditugu. Bilabonan egindako ikerketa fitxa batean eta DBH-ko ekiko liburuan oinarritu ginen ikerketa hau prestatzeko. Eskerrik asko zuen arretagatik. Eskerrik asko, zuri musik astolako partaide guztiei. Eskerrik asko. Bueno, urrengo esperientzia entzun baino lehenago, ohartxo bat dakizuenez, gero izango dugu denboratxo bat, zuek galderak egin ahal izateko. Beraz, mesedez, barnetegiako... Bueno, pues, datozen bitartean aurkezpen txiki bat. Denok ezagutzen dituzue Euskal Girotze barnetegietan zer egiten den, eta badakigu batez ere ikasleak ordauden bitartean zenolako metodologia jarduerak eta garatzen dituzten. Orain kontatuko diguten esperientzia haratago doa, dola 2 ikasturte instituto batean eta barnetegion artean sortu zen lantalde bat, eta hoxe da orain kontatuko digutena. Hemen gurekin dago Barriako Euskal Girotze barnetegiko irakaslea, Gaizka Arrizubieta, eta garai hartan Mobilizazio Institutoa zana, gaur egun Eibar Institutoa dana, irakaslea Begoña Baroja. Nahi duzuenean.
Bai, intimidatzen duzue. Ohituta gaude ikasleekin eta hurbiltasun maila bat lortzera, borobila eta pixkatolako gauzak, hola, neurri honetan, eta ez dugunean ikusten aurpegiak, keinuak eta norekin hitz egiten zaudeten, intimidatzen du, gaina argi honek. Begira, gauzatxo bat, entzun ditugu hitz asko, aurreko guztiek esandakoak, batzuk bildu nahi ditut, ze horietako batzuk erabili egingo ditugu oraingo azalpenean. Bata da eusle, bestea borondatezkoa, bestea 15, norbaitek erabili du, badaukala zentzu psikologiko bat, liderrakin, presioa, eta gero ikusi dugu ere, azkenengo entzun dugu erronka, ez? Erronka hitza erabili duzue. Guk horiek bilduz, gure ohitura da etortzen diren ikasleekin, astebete elkarrekin pasatzea eta ekintzak antolatzen ditugu, bideratzen ditugu. Normalean, harreman zuzena gustatzen zaigu izatea bai ikasleekin eta bai irakaslearekin. Eta astean egindako erronkekin eta hizkuntz dinamikekin ikusi genuen talde horretan zerbait zegoela. Orduan, ostegunean joan aurretik, pentsatu genuen, lehenengo andereñoari galdetu, eta ea erronka potente bat bideratu algenuen, baina ikastetxera salto eginez. Eta ala aurkeztu genion andereñori. Ja, andereñoak ontzat hartu zuen erronka hori, eguerdion, endabizi denoi, eta baiezko horren ondoren, eta nolabait animatu ninduen, baina hitza ikasleek zuten. Orduan, ni bigarren nolabait atzeko plano batetan nengoen, eta ikaslei egin behar zitzaien galdera, eta ikasleek baietz esaten bazuten, ni laguntzaile izango nintzateke. Erronka horren izena guk deitzen diogu 15 baietz, eta honek esan nahi du 15 ikaslek, 15 egunen jarraian, euskeraz egiteko erronka burutzen duten. Eta horretarako pauso batzuk daude, niko intenak ez dituta salduko, baina noraino iritsi ginen bai. Bertan, barrian bertan, ostegunean joan aurretik, ostegun azkenen gorduan izan zen, hauek etorri ziren urtarrilan amaieran, otsailean gutxi gora beraz da, eta bi galdera egin genizkien. Bat, prest nago eusle gisa ari direnen lana errespetatzeko, gaztelaniaz egiteko eskatu gabe. Bai? Ez. Bigarrena, prest nago taldeak ala eskatuta eusle gisa aritzeko, beti euskaraz egiteko. Bai, eta ez. Bildu genituen erantzunak. Eta esan behar da, baietza edo esetza manarren, erronka hori nolabait aurrera eramateko, baldintza txiki bat zegoen. 100 porzentai bat zegoen, 80 usten dut, zegoela gutxienez, taldekideek onartu behar zutela horrela. Erantzun zuten, eta batzuen zoritxarrerako ez ginen iritsi 180 hortara. Beraz, ezin genuen erronkarekin jokatu eta bertan bera gelditzen zen. Hau da, barrian gelditzen zen erronkaren proposamena. Proposamen horrekin, ostegun iritsi zen, batzuk, benetan ikasle batzuk haserre, esanez, ezezkoa esan zutenei, eta eskubide zeukaten, ukatzeko beraiei euskaraz egiteko nahia, gogoa eta euskaraz bizitzeko borondate hori. Hori joan zan, ospiralean ikastetzera itzuli ginen, etzan ez hor gertatu, muturka batzu bat zeuden, baina bakitxo, eta ikasturte horretan, astelenetan geneukan tutoretza ordua. Tutoretza orduan, nolabait egin genuen, nolabaiteko asteko egoera aztertu, handik ekarri genituen irudiak kolokatu gelan, eta bai esan behar dut, erronkarekiko eman zizkigutela zapi batzuk, 15 baietz esaten zutenak. Orduan nik galdetu nien. Eta hauekin zer? Gelan ipini, kokatu genitu, jarri genuen horrela dana batera, banderola bat balitz bezala, oporretan edo jaietan bagina bezala, eta hor gelditu zen. Eta zen, eta zuk utzi hor. Eta erronka, utzi. Nik utzi nun, eta hor gelditu zen. Hori zen otsaila, eta aste santu ostean, berriz ere astelen batean, ikaslei galdetu nien,
Zer egin behar dugu hoiekin, azken trimestrea da, 3 hilabete honetan ja azterketak eta bar datoz, zer egin behar dugu? Ez, hitz egin dugu eta pentsatu dugu erronkari oratuko diogula. Bueno, bale, zuek hori izaten badezue, jarriko naiz harremanetan barriakoekin, da bai. Beraz, maila bidali nun, esan ez, prest zeudela, eta orduan nahi zutenean, etortzeko gure gana. Adostu genuen eguna, hurbildu ginen, pare bat joan ginen, gonbidatu genitun beste barnetegi batekoak ere bai, ikustera, pixkat egoera, hurbiltasunagatik erosoa zelako ere bai, eta berriro galdera berdinak. Prest nago eusle gisa ari direnen lana errespetatzeko eta abar. Eta berriro bigarrena, prest nago taldeak ala eskatuta eusle gisa aritzeko. Bale? Bildu genuen dena, 100% baietz. Bueno, ja, baietza jaso ondoren, data bat finkatu behar zen. Data finkatu gendun, maiatzean izango zen, astebetean data jarri gendun. Baina, bai barnetegian esan zieten, pentsatzen baldin bazuten 15 egun larregi zirela, edo horra ez zirela iritsiko, beraie jarziteketela baldintzak. Orduan, eurak erabaki zuten, astebete euskaraz, eta eremua ere itxi egin zuten. Hau da, gela barruan, euskaraz, eta euraen gelak zeuden, nolabait, bigarren mailako pasilloan. Ez ordea, soinketara edo gorputzeziketara joaten zirenean polikerioldegira, ez da ere jolas garaian, nolabait, bakoitza bere gunean egoten zenean, ez baitzen biltzen gelakideekin. Orduan, baldintza horien aurrean, esan zuten baietz, eta horri eutxi genion. Noiz hasiko ginen, ja jarri zan, eta 5 egun. Eta gauzatxo bat, lagundingo dio pixkatu bat, begira, galdetu genien ere nortzuk izango ziren eusleak, bai? Eta gertatu zen, lista nahiko luzea zegoela. Orduan, borondatezkoa norberak prest dagoela esan da gero, jendeak aukeratu egin behar zituen. Jendeak ere onartu egin behar zituen hoiek izatea. Eta gertatu zen, empateak eta olako gauza, 5, punto. Lotu genuen asuntoa, 5 bihurtu ziren, eta 5 horiek izan ziren pixka bat, eramazutenak pisua 5 egun horietan, 15etik jetxi gara 5era. 5 egunetan. Zaugarri bezala egin zuten, eman zizkiguten zapiak, 15 egun baietz, eusleek eskumuturrean jantzi zituzten, eta auki zituzten ikastetxean zeuden denporan. Gogoratzen duzu galderaren bat gehiago egiten zutena? Hola, pixka, pikardia, pila batekin. Eta ingelesean euskera egin behar dugu? Eta gaztelaniako klasean ere bai, orduan pixkatxo bat, hortikan ibili ginen, egin zuten, lehenengo eguna ondo joan zan, bigarrena ere, iritsi zan osteguna, eta aurpegi itxusiak ikusten dituen. Hau da, haserre giroak, zerbait gertatzen zan. Ostiral goizean, lehendabiziko orduan nik eurekin klasean eukan, euskarako irakaslea naiz, orduan galdetu nien ze gertatzen da. Eta esan ziaten, ez dugu jarraituko, ezin dugu. Bertan bera doia hau. Bueno, bale. Beraz, badakizu ezer egin behar dezuen. Eskatu ziguten, bideo bat grabatu behar zenutela, eta bideo horrekin erronkari bai ala ez, erantzuna egin behar zenutela, eta barriara bidali behar dugu. Prest? Bai, astelenean egingo du. Hortaz, hurrengo astelenean, tutoretza orduan, grabatu genuen bideoa. Grabatu zuten bideoa. Eta ikusiko bagenu edo ikusteko aukera balego, argi dago beraiek nola sentitzen ziren, zer zioten, eta, bueno. Guk pausoetan daukagu eskakizun bat egiten dugu. Erronka probatzen baduzue, mesedez emaitzak kontatu. Eta hauek erabaki zuten bideo moduan egitea. Beste batzuk paperean egin izan dute, mesedez. Mogelizazio. Aquí nola entzungo dene, zera kasero. Kasero. Volumena,
volumena. Volumena, txena. Baina, volumena, baina. Baina ez duela segitu nahi, eta hori da gure iritzia, klaseari entzun behar zaio. Aste honetako erronka ez dugu gainditu edo ez duzue gainditu. Beste gain eskatuko dizukete, hau da, dakarren hilabete barru edo aldiak hirugarren mailan zaudetenean, zer eratzeko duke bakoitzak? Nire ustez ezer, egiten badu berdina azkenean ez du dizien. Niroa itentzen dut ezetz, azkenean egoera berdin izan duzan eta berrokazten duteko. Ni berdina dut, azkenean ez dut pertsonatzen handik alegina egon bat, ez dut pertsonatzen handik ez dut bat ez. Egiatire bertuak entzatzen dut. Nire dut baietz, baina ez nire esan ez da egingo zen, inconscientemente gaztelera zentzen dugu. Nire iritzia da bai, ez nahi dute beste pertsona batzuk bizitzia eusle paperak. Nik uste dut ez zehazki, sentitu dutena batzuk beste sentitu behar. Nik ez neba nik uste dut ez segatxik ez gara guztan, ez dut nubasako bitxatu. Nire iritziz bai, erronka delako baina osna inmoduan ez, zeren da nahiko nuke beste pertsona batzuk sentitzea sentitu dut. Nire ustez bai, baina egon behar izango gehiago eta euki barko genu baiezko gehiena. Nire iritziz bai, porque zeiatzen gaitxikan, berritxiko guztiak gaitxik. Nire ustez bai, ze erronka hori gure gelak lortu behar dugu. Hau da gure gelaren egoera. Seguruenik esaldi batzuk ez dira ondo ulertu, pixka bat gu lautan nahi izan dugu laburtu eta bagenekin teknologia berriak arazoa zituztela. Beraz, pentsatu dugu esatea bat, adibidez, ikasle batek jasotako, bota zeu. Azkenengoa moztu genezakeen bideo horretan, baina azkenengo irudia usten dut esanguratsua dela, ez? Taldeak, neskazi mutilak hitz egin dutenak eta hor eusleak zeuden batez ere eta horiek hitz egiten dute, elkarrekin daude hitz egiten. Ordea badaude beste 4 ikasle, historia horrekin ez daudena bat ere ados momentu hortan, ez grabatzerakoan eta ez ezertan. 4 horietako bat zan gaztelaniako eusle oso sutsua. Baina hortaz gain, besteek nolabait mindu zituena, esan ez, a mi no me hables en euskera. Orduan hori ezin zuten jasan. Adibidez horietariko bazen, grabaketa egintzuna, gure gela lortuko duela esaten duna, baina bere aurpegia zuen jarri grabatzera lotxatuta zegoelako. Lotxatuta, ez zuelako gainditu nahi zuena. Bestalde badago, erdikaldean zegoen mutilko batek, esaten zuen, ni gaizki sentitu naiz, euslea izaten, eta ez do nahi beste bati nire lekukoa eman, ni bezala ingaizki sentitzeko. Tordea badago azkenak esaten duna ez, ni pentsatzen dut, baietz, ze ni ondo egon naiz, da ni ondo sentitu naiz. Orduan ikusten dut badaudela, alde batetikan, banakako erabakiak,
eta bestalde batetik talde bezala erabakia hartu nahi dutenak. Eta niretzat importantea izan da. Hori bidali genuen, galdetu nien Lagakako genituen atzekaldean ikusi dituzuen zapiak, eta zieten, bai, zuk utzi hor. Bueno, bale, hor geldituko dira. Eta bideoa bidali genuen. Eta handik apur batera, 15 egun edo, sorpresa, gutun bat jaso nun. Gutun hori Barriatik zetorren. Eta tutoretza ordu hartu gendun, ikaslei irakurtzeko. Zanien ez da niretzat, zuentzat da, baina irakurriko dizuet. Eta batzuen harridurarako, eurentzat zena frustrazioa, eta ez duten erronkari jaso, eta joso ez gaizki, eta ez dugu ezer egin, eta bar. Barriatik etorri zitzaien mezua zan, ondo, ona. Oso ondo egin duzue. Bentsa saiatu zarete. Ez dut gogoratzen Eskutitza. Gaur komentatzen egon garenean gaur goizean, gaur elkartu gara, beste ibilbide bat egiten hasi da, eta elkartu gara ontxe berriro. Eta goizean egon gara pixka bat zeri buruz hitz egin bar genuen, eta Eskutitzaren transmisio ez nuen gogoratzen. Eta bera bota didanean, ze garrantzitsua izan zenan, gure erantzuna ere behar dute, batzutan tira egin behar diguzue. Ezta? Tira horretan, preste egon barko ginake. Baina Eskutitzak egin zuen txutea edo ez, badirudi ere eman ziela pertsonalki idazteko aukera. Eta batez ere, eusle batzuk pertsonalki idatzi zuten bere izenean. Eta minak zeuden, minak, sentimentuak, emozioa, gauza asko. Orduan guk egoera berdinean, pertsonalki erantzun genion, uste dugu honean ondo joan zirela, beraz, ez dakit, azken emaitza... Ez dakit, gaur egun 4. mailan daude, bai esan dezaket, kainaren 23an klasea bukatu genituenean, bakoitzak bere zapia eraman zula etxera, eta hortik aurrera, ez dakit. Espero, azitxo hori, hor egongo dela, eta nahi zuenak euskaraz bizi, autu hori egintzun, lehenengo Barrian eta gero ikastetxean, eta egun, hortan arituko dela, eta hortan saiatuko dela. Eta ala basan? Mila esker. Bai, entzute, bai. 15 minutu gehiago daukagu zuen galdera, aukera daukazue galderak egiteko. Nik uste dut Marilu badagola hor galderak biltzen edo, eta galderaren bat egun... Hor dauz? Ez dut ikusten. Hashtagka galdera erabili. Etorri, eta konta. Horrengo galderak edo ez, baina zer nahi. Esan zuen ez edo ez. Animatzen zaretenok, Twitter bidez txiokatu ditzakezue galderak, hashtagka edo traola galdera erabiliz, edo traola EHB, hau da, eskola iztun bila, 2019 erabiliz, eta txiokatuz. Guk hasiera batian pentsatu genunean izan zen, aldameneko 2 edo 3 artean elkartu, eta ia ze galdera sortzen zaizuen, oraintxe hitz egin berri dutenei, egiteko edo baten bat gelditu baldin bada pendiente goizetikan, baita ere, eta hemen baleude egin ahal izateko. Errepikatuko dut, traola galdera edo traola EHB 2019. Bai? Eta 3. aukera da mikroa zuzenean erabiltzea.
Baina, 5 minutu dedikatuko dizkiogu momentuz. Zuen artean hitz egin eta ea galderaren sortzen zaizuen, txiokatuz eta bestela mikroa bera erabiliz. Eta gero jarritzeko. Hemen txobertan. Ja, baina eurei. Lehenengo txandan justu xamarri ibili gara, baina galdera pare bat ere eskuratu ditugu. Koldo Mitxelena kontzat, igual, oaintxe bertan erantzuteko, beste azken hauentzako prestatzen duzuen bitartien. Apentxe daude. Mikrora, Alfredo Mesedez. Koldo Mitxelena kontzat. Nola lortzen duzue hainbeste ikasle aktibatzea batzorderako eta bertan jarraitzea? Hauxe galdera. Lehen esan bezala tradizio bat sortuta dago, inertzia bat dauka berez, zentroak. Eta nola oihartzun bat zabaldu den, egiten dituen gauzan inguruan, jendeak badaki dinamika bizi bat dagoela, eta beraz atzetik lana egina dago. Eta ez dugu gehigi saiatu hildo horretan aurrera egin besterik ez dugu. Ilusioa berez piztuta dagoela atzetik, esan nahi du, tradizioa egina dagoelako. Badakite, atzetik datozenek badakite batzordeak indarra daukala eta ekintza asko egiten direla. Nik uste dut poliki metatzen junden lan baten emaitza dela, ilusio hori sortzea. Horan ez du, hasieran behintzat ez dugu kanpaina berezibik egin behar, apunta zaitezte, egiten dena da, aurreko urteetan batzordean ibili den ikasleak, akulu kanpaina deitzen diogu, talde ez talde jun eta aurkeztu. Labur aurkezten dute, nondik nora joango den ikasturtea, eta berehala apuntatzen zaizkigu ikasleak egia esan da. Beste zerbait horren inguruan? Bai, uste dut, behin baino aurkezpen batean baino gehiagotan atea dela ideia, eta da ikaslei iniziatiba hartzen ustea, eta ez auzolana deitzen den hortan bakarri, baizik eta antolaketan, eta ideiak sortzen ere eurei lidergoa ematea. Eta gu, irakasleok, haien asmoei laguntza eman, infrastruktura, azpiegituratan lagundu, baina neura sentitzea egiten denaren protagonista nagusi. Niko sentitu dut ikasleen aldetik estimatzen dutena. Eskerrik asko. Oriarteko entzat, ez dakit Lourdes, hemen dago? Ateren momentu batean, Iñaki bez, eta justo jentzat, lehen hau ikusi indote hemen, eta guain ez dut ikusten horregatik galitu indote egin baino lehen. Gero, balin badator, eskerrik asko. Bai, ointxe, lehenago zuretzako galdera, zuentzako galdera bat egon da. Irakasleen implikazio ere nolakoa izaten da? Zeuen kasuen? Galdera ona. Hemen topatzen geha espektro zabal xamar batekin. Militantziaren arabera, azken baten.
Badaude irakasle batzuk esaten dezunari, proposatzen dezunari buru belarri heltzen diotena eta eusleak direnak zuretzako. Badago beste irakasle mota bat, hau egin behar bada, egingo da. Eta badago beste mota bat, oain ere euskerarekin. Orduan, karo, boikoteatzaileik ez dezu topatzen. Baina gure langintza hontan, da bizigean, leku hontan bizita, topatzea, 3. motako irakasle horrek lehenengo lerroan dabilena egiten du. Zorionez, deixente daude lehenengo zeakoak, lehenengo eredu hortakoak, erronka aurkezten dezunean heltzen diotenak, eta ze gertatzen ari da gaur egun? Adinean aurreagoaz. Eta ez dakit, behatu gehiegi, baino 50 urtetik gorako asko gaude. Eta gure adinean gertatzen ari zaiguna da, zenbait jende bidean ja nekatzen dijoa. Eta erronkei eusteko geota, ez dakit, etxituagoa daon, gogo gutxigo dauken, nekatua daon, eta gazten artean topatzen nahi geha gogoa badaola, baino beste horiek zama die. Dana dala, egin daiteke, aldeko haizea daukeu. Horrei eutsi nahi diot. Ederki, eskerrik asko. Bueno, heldu zaigu Minas Institutuko gointzako galdera bat. Sortu dozuen unitate didaktikoa txertatuta dago Barakaldoko ikastetxetako kurrikulunean eta zein puntutaraino txertatu indozue. Minas Institutuko gointzako galdera. Sortu dozuen unitate didaktikoa txertatuta dago Barakaldoko ikastetxetako kurrikulunean, zein puntutaraino txertatuta dago eta zein irakasgaitan. Bueno, mintegian sortu zenez, nik egingo zen idakat pizkat gorago kontue. Oinarria da Heziberri 2020, eta bete egin honen zen Heziberri 2020 agertzen diren kontu guztiek. Alegia, oinarria zen egoera arazoa egoera, zen nolako gaitasuna sartu behar genituen, nola ebolatu behar genituen, eta bar. Beraz, suposatzen dut, Heziberri 2020 ikastetxetako kurrikulunean egon behar dela. Hori baino ez erantzuna huxe da. Galdaririk ez badago hortik, igual baten batek zerbait galdetu nahi dau, ez dakit, bai? Barriontzako galdera, bai, barriakoei. Beraz, beste elkarlanen bat izan dozue beste inguruko ikastetxeekin edo beste ikastetxeekin? Bai. Ederto. Besteren batek erabili nahi da galderarik, zalantzarik, ekarpenik, baloraziorik edo. Bai, kontutxu bet.
Aipatu dute uste dut Gasteiztarrek elkartruke edo Euskara Batzorden arteko ez dakit bileraren bat edo hainbat egun joan zirela batzuk beste ikastetxe batera edo horren hildotik hori ez dakit zozer praktikoa edo etxerako lan bat edo zozer ataratzeko emetik igual proposamena da, ez dakit zelan egin daitekeen, berritzegunetan dabil jende hasta lanean. Ez dakit hori bideratzeko edo behintzat Euskara Batzorde indartsuek besteei edo hasi berri edo urtero apur bat ahulago diren edo ekilikolo ibiltzen diren hoiekin harremanetan jartzeko bideren bat ez dakit. Burura datorkit, agian lehengo kolpe izan daiteke bideotxu bet, berritzegunera bidali eta beste ikastetxetan ikusteko egiten duten, baina ikasleek eurek hitz egitea. Hemen uste dut larri hitz egin dugula irakasleok eta apur bat hori sustatzeko ez dakit. Oso interesgarri iruditu zait, eta hori da nire ustez ikasleek bar dutena. Autonomia, baina ere ereduak, ez da? Orduan ez dakit, horlan, holan bota dut eta norbaitek erantzuten duen. Zuentzako galdera zuzena, proposamenik edo bideratzen non baiten edo... Hemen, Maril. Azken ideia horrekin gelditzen gara, autonomiak daukan garrantziarekin. Gero eta gehiago izaizkigu atzetik, ondotik, eskatzen autonomia, giroa sortuta dago, haiek parte hartzen dute, konturatzen gara horrek bultzatu egiten ditula ekintzak ja nahi gabe, baina konturatzen dira, gu konturatzen gara, baina konturatzen dira, haiek parte hartzea bakarrik ez, baizik eta gai direla prestatzeko, antolatzeko ekintzak. Eta hartu dugu erronka hori eta aurten ja azpibatzorde gehiago eraiki ditugu, konturatzen geralako gu koordinazioan ibilita eta laguntza eskaintzen, haiek gai direla oraindik gauza gehiago antolatzeko eta aurrera emateko ere bai. Orduan, autonomiaren garrantziak nik uste dut pisu berezia daukala batzordearen indarrean, dinamikan. Hoi azpimarratuko nuke. Kaixo, egunon. Nik galderatxo bat bota nahi nioke eskerraldean dabilen euskaldun zahar horri. Hitz ederrak bota dituena, bai inguruaz, ni Barakaldotarra, Gurutxeta, Kuanaz, eta, aspaldi zera, irakaskuntzan eta hola, ezta? Eta, Barakaldo eta Sestao eta eskerralde osoa, lekuak izateaz gain baditu artistak, idazleak eta holan euskeraz bebai. Zan dut oso zabala dela gure euskararekiko eta dantza taldeak eta bar eta bar. Eta latzipo eta haratago. Aipatu zunean Jon Sarasuaren ere iritsia eta euskara dala eta eredua eta zenbat eredu egon litezke eskerraldeko, zekaro, esan dut nire burutazioak ontxe datorkit burura, zera berriz zein lazar teoria euskaldun herrien bizimodua eta ona ailegatuta 23 urte pasata euskaraz egin ahal eta nahi honetan 23 urte igaro dire eta 25 igualde eredutik dako goia gure eskoletan. Zein da zure iritzia, zenbat eredu izan daike eskola bakar batek esan nahi dut posible alda edo politikamente zegokia alda izatea A, B, C, D, E bakar batean egoterik. Zein da zure iritzia horren inguruan? Bueno, Jon Sarasuak esan euskun,
Deredua ez da bilera, nik ez dut esan, hori azteko, lehenengo eta behin. Da berak jarraitu eban, hori gitxi zengo balitzlez, berak jarraitu eban esaten, igual eredu batez pentsatan hasi beharko ginakela. Ni nire uste apalean, ze ez nahi inor, ez da? Baina nik esango neuke ereduari buelta emon beharko gontzokela, hori bai, baina ez eredu batez pentsatan hasi, baizik eta molde aldatu berez esentziatik esan gurot, ezta? Baina ez eredua, zeta eredua, isa, ez. Dakauna berrantolatu ero. Hori da uste bana, baina esentziatik, Ez dakite baliote dotzun.